Egunotako beroarekin, uda giroan bete-betean sartuta gaude, eta Euskal Telebistan ere udako programazioarekin hasteko garaia da gaur Nerea Aliasek aurkeztutako Uda Pasa saioa hasiko da. Maite Eskarmendi, arratsaldeon. Arratsaldeon bikote, arratsaldeon aian etxean zaudeten guztioi, esan duzun bezala Euskal Telebista gure etxe honek ja prestatzen, etxe hau prestatzen hasi da, udara begira eta beti bezala garai honetan saio berriak ditugu. Eta ondo aipatu dezuen, gaurtik hasitan, gaueko 9 eta 20etatik aurrera, Uda Pasa saioa hasiko da. Etorri gara euren platora, hemen Akuarinen gainean dagoen taberna honetan, jatetxe honetan dago kokatuta, eta horrek ere bere zerikusia izango du saio honetan, eta hemen aurkezten dizuet Beñat bera dugu Uda Pasa saioaren zuzendaria. Arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz? Bueno, dena prest? Prest, urduri, baina gogotsu. Ikuste duzuen non pasa behar dugun uda aurten, hementxe taberna, politxo honetan, ez da? Konta iguzu, taberna bat, zergatik aukeratu dezue taberna? Begira, alde batetik oso modan dagoen fenomeno batzuetan inspiratu garelako, ez? Gero eta arratsale gehiago pasatzen ditugu lagun artean tabernatan, eta bilatu dugu, zekertatuko litzateke, lagun talde bat gerturatzen bada, eta taberna bat irekitzea erabakitzen badu uda hontan. Orduan familiatxo horrekin pasako ditugu egunak hemen. Aipatu dugu saioa 9 eta 20etan, hor gutxi gora bera izango dugula, astelenetik ostiralera. Konta iguzu aipatu dugu Nerea Aliasek aurkeztuko duela, baina pertsona gehiago izango dira hemen taberna honetan, ez da? Alaxe da, astelenetik ostegunera. Hori da, eta ostegunetan 2 orduko saioak izango dira. Bikoitza. Koktel estra izango dugu hortxe. Alaxe, Nerea Alias dugu bertako jaunda jabe, baina baditu bere lagunak, edo lehen esan bezala, taberna guireki duten familiako kideak, ez da? DJ-a daukagu, Aritz Mendiola. Ojo, porque askotan DJ-ak musika besterik ez du jartzen, baina hontan ere rol berezia izango du, ikusiko dugu gonbidatu nola jokatuko duen. Gero barman daukagu, Ander Malba. Noski taberna batean. Claro! Luxuzko koktelak, koloretsuak, dana sano-sanoak eta alkoholik gabeak ekarriko ditu Ander Malbadik, bere umorea ere osagai izango du, eta bukatzeko atezaina, Izar Pizarro, aktore gaztea edukiko dugu hortxe, gonbidatuei, egunero edukiko ditugun 2 gonbidatuei ongi etorri ematen. Berak erabakiko du ere, zein sartu daiteken eta zein ez. Igual, atezaina izanik, ez? Claro, ona sartzeko gogo asko daude, beraz, ojo, zerrendan sartu behar. Egia da lekua zoragarria dela, badiara bistak, kokalekua, luxuzkoa, eta honek ere uda giro horretan ere plus bat bezala izango da, ez? Programa hemendik egitea. Hombre, hau, toki honetan taberna hau irekitzea erabakitzutenen, batekiten zera iziren egiten, saiatuko alik eta gehien kanpora ateratzen, horretarako erreportariak ere izango ditugu. Hori aipatu nahi nizun, hemen entretenimendua, uda giroa, jaiak, jaialdiak, ere guzti horren berri eta bertan lekuko izango zarete, ez da? Noski baitz eta ez bakarrik jaien lekuko, baizik eta bertako historioak bilatu nahi ditugu, bertako historiak ere kontatu, ez du mugatu nahi bakarrik jai giroan egotera, han ere zer gertatzen den jakin nahi dugu. Eta horretarako dauzkagu, Malen Altuna, Xabi Egia eta Luma Otaño. Lantalde polita dezu, Oso polita, familia, bai. Eta gaur lehenengo saioa, esan dugun bezala, gaur da estrenua, gaur da Uda Pasaren abia puntua, gaur gure ikusentzulek pixkat, ze topatuko dute, ze gonbidatu daude, ez dakite esan daitekeen, Beñat. Esango ditugu batez ere, haietako batek gaur baduka oso gaurkotasun puntu bat, zen eta Itziar Atienza eta Ramon Agirre edukiko ditugu hemen, eta badakigu desagertuta telesailarekin topera dabilela Itziar, eta gaur primeran plataforman azkeneko kapituloa estrenatu da, beraz hor daukagu misterio horren emaitza. Eta oso ondo hemen Itziar Atienza gaina berak poliziaren, ikertzailearen papera egiten du. Bueno, Itziar Atienza eta zein gehiago noa zoazte gaur, kamarak nora eraman behar dituzue gaurkoan? Gaur gara Lekeition eta Irunen. Alardea? Hombre, hor historia asko. Eta Lekeition zer dugu? Jakin ema duzu, ikusi beharra dago, gehiagia inaiz kontatzen.
Oso ondo, bainat agurtuko dugu eta nahi baldin baduzu hitza ematen dizut gure ikusentzuleak gonbidatzeko gaur uda pasa saioa ikusteko gaur eta hemendik aurrera udara osoan zehar bidelagun izango zaituztegulako. Halaxe da, gure familia honen parte izan nahi baduzu, eta nik uste seitxoan ikusi ezkero parte izan nahiko duzuela, hemen txungo gara, taberna irekita dago guztiontzat, eta gutxienez, bistagatik bada ere gerturatu gartzarete. Bueno, eskerrik asko, sortean, primeran joan dadila, disfruta, azkenean gure lanarekin disfrutatzen degunean besteek ere, sorte hon, eta ondo baderitzozu, agur esango dugu, eta badakizue, 9 eta 20etan uda pasa ETV baten. Aio? Aio! Aio, gero arte ongi izan.